Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, amen. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula, jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz, begira jauna begionez, zure zerbitzari izan nahi duen herri honi. Emaiguzu gorputza penitentziaz ezten dugun hoi, gogo bihotzak egintza honez bidez berritzeko laguntza. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jonas profetaren liburutik. Jaunak berriro hitz egin zion Jonasi eta esan zion, ea, zoaz Ninive hiri handira, eta iragarrian nik ematen dizudan mezua. Ninivera joan zen Jonas, jaunak agindu zion bezala. Ninive hiri izugarri handia zen, 3 eguneko bidea zuen alde batetik bestera. Sartu zen Jonas hirian eta egun bateko bidea egin zuen, mezu hau iragarriz. 40 egunen buruan, Ninive txikitua izango da. Sinistu zioten ninibitarrek jainkoari eta baraudeia zabaldu zuten, eta denak handi eta txiki dolu jantziz estali ziren. Heldu zitzaion berria Niniveko erregeari ere, eta tronutik jetxirik errege jantziak erantzi eta dolu jantziz estali zen, eta errautsez bete. Gero erregearen eta beronen ministroen agindu hau zabaldu zuten Niniven. Jende eta bere, behi eta ardi, ez begi batek ere ezer dastatu, ez begia larratu, ez begia edan. Jendeak eta bereak estali bitez dolu jantziz, iragarri gartsu jainkoa, eta bihurtu daitezela denak haien bide okerretatik, eta indarkeriazko bere egintzetatik. Haren baten atzera egingo du jainkoak, eta damutuko da. Haren baten itzaliko da haren haserre sumina, eta ez gera galduko. Ikusi zuen jainkoak ninivetarrek egin zutena, eta haien bide okerretik bihurtu zirela, eta damutu egin zen haiei egindako mehatxuaz, eta ez zuen bete. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Erantzun salmoa, ez duzu baztertuko jauna, bihotz damutu eta umildua. Ez duzu baztertuko jauna, bihotz damutu eta umildua. Erruki zakizkit jainko zure maitasun handiaz, kendu nere errua zure amaigabeko errukiaz. Ez duzu baztertuko jauna, bihotz damutu eta umildua. Garbitu nazazu zeharon ere hobenetik, garbitu nere gaiztakeriatik. Ez duzu baztertuko jauna, bihotz damutu eta umildua. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Lukasen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan jende asko batzen zela, Jesus horrela hasi zitzaien esaten, gizaldi hau gaiztoa da, ezaugarri eske dabil, baino ez zaio ezaugarririk emango Jonas profetarena besterik. Izan ere ninibitarrentzat Jonas ezaugarri izan zen bezala, horrela izango da gizonaren semeak gizaldi honentzat. Auzi egunean, hegoaldeko erreginak gizaldi honetako jendearen aurka altxatu eta
gaitzetsi egingo du. Lurraren azken mugetatik etorri izan eta Salomonen jakinduria entzutera, eta hona hemen Salomon baino gehiago dena. Auzi egunean Ninibetarrek ere gizaldi honen aurka jaiki eta gaitzetsi egingo dute. Haiek bihotz berritu egin ziren eta Jonasen predikuaz, eta hona hemen Jonas baino gehiago dena. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Garizuman ere garrantzi handia du damuak, eta hoixera gaurko irakurgaiek gogora ekarri nahi digutena. Jainkoak nola estimatzen du humiltasuna eta damua. Denok gera pekatari. Ez dago inor dena beti ongi egiten duenik. Eta jainkoak nahi ez duena da guk beti gure burua justifika dezagula, guk egiten dugun guztia ontzat eman dezagula, eta besteak baino hobeak senti gaitezela. Hori da beak nahi ez duena. Baizik eta humilak izan gaitezela. Horrek ez gaitu eraman behar goibeltasunera, edo autoestimu baju eukitzera, edo triste antxa bezala bizitzera. Ez da hori nahi duena. Nahi du humiltasunez onar dezagula, ez degula beti ongi jokatzen, eta gaizki jokatzen degularik berari barkazioa eskatu behar digula. Berari eta kalte egiten diegun beste pertsonei. Hori da jainkoak nahi duena gutaz. Horregatik, Ninibetarren ejemplua Jonas profetak jakinarazi zienean jainkoaren zigor bat etorriko zitzaiela, eta damutu eta barkazio eskatzearekin jainkoak barkatu egin zien. Ikusi zuelako damutu zirela. Hoixe da nahi duena guk ere uler dezagula. Eta evangelioan, esan genezake, beste kontrakoa agertzen zaigu Jesusek, esaten die, begira Ninibetarrak nola damutu ziren, begira Sabako erreginak nola jokatu zuen, zuek ordea, zuek ordea justo kontrakoa egiten ari zerate. Hoixera esaten dina bere garaikideei ez nolabait ere gaizki sentiarazteko, baizik eta esnarazteko haien egoera hortatik. Guri ere hoixe esaten digu Jesusek, garizuman hortara gonbidatzen zaigu, edo gonbidatuak gera. Damua, humiltasuna eta jainkoarengan konfiantza eukitzera. Hoi jainko, zure hitzez eta sakramentu ez gu janaritzen ari zera beti. Egizu hartu dugun janari honek eman dezegula betiko bizia Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerra jangoiko gure jaunari egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztiz, santu jainko ahal guztidun beti ereko horri. Zure seme alabei denbora salbagarria ematen biezu, bihotzen garbitasuna berrizta dezaten, eta horrela beren grina txarretatik askaturik mundu iragankor honetaz ardura daitezen, betikoari zintzoago jarraituz. Horregatik santu eta inguru guztiekin batean goresten zaitugu beti eta beti abesten dizugula. Santu, santu, santua diran guztien jainko jauna, zerurrak beterik dauzka zure bizirak, osana zeru goienetan, bere inkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri,
Egitzazua da santu egiarko hauek zure espiritua isuriz Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afamondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berri ona horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure serbitzari onartu lehituzulako eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Leon gure ita santu eta gotzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoiko aital guztien horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure eta zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utzi tentaldian erotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik. Emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskerpekaturik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela, zure dezuerretza, zure aguspete indarra orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake uzten dizuen ere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiuzu elizari pakea eman batasuna errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen jaunaren pakea, beti zuekin eta zure espirituarekin, emaiuzu pakea. Jangoikoren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak, jauna ez naiz inor, zure etxean sartzeko, baino esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. egin dezagun otoitz.
Zaindu jauna zure herria eta garbitu bihotzerak errukitzuz pekatu guztietatik. Ez baitu inolako ez beharri izango, inolako gaiztakeriaren mende ez badago Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuegin eta zure espirituarekin. Bedika zeintzatela jainko guziotuna gaitak eta semeak eta espiritu santuak, amen zoazte jaunaren bakean. Eskerrak jangoikoari.